Inoiz bukatuko da, hau? Ez egon triste maitea, hau ez da beti horrela izango. Entzun, neuk idatzitako gutuna irakurriko dizut. Senideek pairatzen duten sufrimendua jende guztiari kontatzeko beharra sentitu nuen, eta horregatik idatzi nuen gutun hau. Sufritzen dutena oso gogorra eta injustua da, baina jendeari esker, esperantza dagoela ere aitortu beharra dago. Denokin konpartitzeko idatzi nuen gutuna. La política penitenciaria, aún vigente en el Estado español, es una condena para el familiar y las personas cercanas, dirigida contra quienes les amamos y quienes mantenemos el vínculo afectivo. Ese sufrimiento que seguimos padeciendo en la actualidad no puede mantenerse por más tiempo, porque no es justo ni humano. Es urgente que finalice. Hain ondo ezagutzen dugun urruntze politikak, zuhaitz gehiagin moztu ditu dagokien adarretik. Hainbeste sufriarazten digun dispertsioak hamarnaka enbor erauzi ditu dagokien lurretik, eta sufrikari oserein da bidea. Fleurin beste bi Gitzurrun bat ouren zen, besteak azerezen, erdi usteltzen. Azazkal bat sorian, orpoa segobian, bedan bat martutenen, ta birikak teruelen, hain aparte, eta nordaki noiz arte. Anatomia dispertsatu bat, esperantzaren mapa bezala, toles gaitezen.